Egizan, poz handia, ikusita gainea lehen urten urte osoan gaizki bine nintzen, eskutatik eta demo guztien sufrituz, eta urte hau ikusita eskuk oain rekuperatu ditot, eta aurrena binaka gotxa belketa Ceciliokin, eta oain banakakoa irazita, egizan oso pozik, eta indako sufrituta guztien ondoren oain irazitako hau dena setorritak egizan oso pozik. Bueno, ya zailo izanen da, aurreneko partidu abertzein kontra gozatzen zaitzen, eta horrek izan partidu bat edo irabazten badi modu, nik uste handi izanen dela, zegoet kontrarioa oso gorra izanen die, hor maila handi dut, hor oso zail izanen da, baina saiatuko nahiz aldean hogekin egitea. Gehien herrian soi, frontoi bertara jende asko joan zen, lehitzatik, eta gero hemen afari baten ginen, hemen antolatu zen, eta horrena frontoia altzien jenderi eskertu, eta gero afarin eta ondu ziren jenderi ere bai, eta gero hemen oain kanpateateak izan jende asko izait hori hontzen, eta jende asko gelditzen dirit kanpotik, eta hori eskertzekoa da.